latza da guretzat. Guretzat personalki, gure familiartearentzat, gure ingurunearentzat eta eskual gizartearentzat oro har. 11 urte luze daramagu zurrunbiloan, 11 urte. Herriro ere guk azalerazi behar ez garela errudunak. Errudunak garela besteek azalerazi beharrean. Kaltetuak berriro ere biktima eta kaltegileak borrero. Beti esan izan dugu gure auziaren atzean bultzada politikoa zegoela. Aznar zegoen agintean 2003an, Egunkariaren aurkako operazioak osatu zenean, Rajoy dago orain, fiskala berriro erasora datorrenean. Eskubide osoa daukagu susmoari eusteko. Hiz bakarrean laburtuko dugu gertatzen ari dena. Involuzioa. Atzera bidea. Duela 11 urteko eskenategira itzuli nahi dute auzia. Guardia Zibilaren probak birgaituz, absoluzio epaiaren abstrazioa eginez. Egunkarien auzia hau Donostira zekartela eta, pozez hartu genuen berria, albistea bere garaian, urbiltzapen geografikoarekin batera, gure gaiarekiko ulerberatasuna ere bazetorrelakoan. Fiskaltzaren jarrerak kontrakoa erakutsi digu. Asko harritu gaitu, urruntasunagatik, ezagumendu eza eta sensibilitate faltagatik. Ez du euskal kulturgintza ezertarako ezagutzen. Ez du euskaldunen egunkarian prozesua ezagutzen. Uste genuen eta hala espero, justiziak oro har eta fiskaltzak noski, bere jarduneko herrian sustraituago eta bertago behar zuela. Aukera bat baino gehiago izan du kasu izteko, justizia eginez. Azken aldion, Eusko Jaurlaritzak birritan esan du ez dela iruzurrik izan diru laguntzetan arrorrean. Bata, Patxi Lopezen gobernu aldian 2012ko ustailean, eta bestea urte bete beranduago ustailean, 2013ko ustailean, Iñigo Urkulluren gobernu aldian. Fiskaltzak berak, berriz diogu, ez du beti jarrera bera mantendu. Euskaldunen egunkaria kasuan, ez eta ere Euskaldunen egunkariako auzi ekonomikoaren kasuan. 2009ko ekainak 15ko idatzian, bezaren ustezko delituari zegokiona erretiratu egin zuen. Gipuzkoako foru aldundiak aurkeztu zuen txostena ikusita. Orduan bai eta orainez, zergatik orainez. Bitxia eta paradoxikoa da gurea. Inori kalterik eginez eta delitua salatzen zaigu. Ez horretzaileek, ez bezeroek, ez ogasunak, ez Eusko Jaurlaritzak, ez digute kalte horrenik eskatzen. Are, ez dugula deliturik egin baieztatzen eta frogatzen dute ustez kaltetuak liratekeenak beraiek. Eta hala ere, akusatu elaukien gaude. Noiz bukatuko da amesgaiztu hau. Gure lagun eta adizkidei, euskal kulturgintzako eta euskal gintzari, eta gure herriari, gure erakundei, gure eragile sozial, politiko eta kultural guztiei eskatzen dizuegu, adi eta erne egoteko, eta lehen bailen amaidadin laguntzeko. Beste dikez, eskerrik asko.